Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaur Max dugu gurekin, Fly Mailoren taldekidetako bat. Berak kontatuko digu nola sortu zuten taldea eta zertan ari diren oraintxe bertan. Eta gainera nik uste sorpresatxo txiki bat dutela guretzat bukaeran. Ongi etorri, Max, gure platora. Bi esker itxaso. Zer moduz gaurkoan, ondo? Nerviostuta pixkat? Bai, pixkat urduri, pixkatxe bat bai. Eta nola aurkezten duzu zure burua edo ze zuzatoz Fly Mailoren partez, ez? Zure taldearen partez. Hori da. Bueno, guk batez ere bi gara, Maider eta ni, eta badaukagu hori musika talde bat. Bueno, hasieratik rolak nik uste pixkat argiagoak zeuden, baina orain biak iaia berdina egiten dugu guztia. Banatzen dugu orduan, ezakit bai konposatu, bai abestu, bai jo, pixkat guztia egiten dugu. Denetarik, ez? Bai, hori da. Gainera orain garrantzitsua da, ez? Pixkat denetarik egitea, ez? Ze artearen mundu honetan denetarik jakin behar duzu pixka bat, ez? Bai. Baita adibidez, bai marraztu, Beitu? edo bideoak egin, bideoklip bat grabatu dugu adibidez, ez dago oraindik argitaratuta. Baina, bai diseinatu behar izan genuen bai storyboarda, baita hori argazkiko planoak eta guzti hori orduan oso aberatsa da baita ere, horrelako gauzak ikastea. Eta txiki-txikitatik izan zara horren saltxeroa, hor artearen inguruko arlo guztiak hor jorratzen edo? Nik uste baietz. Bai? Nik uste baietz, bai. Nire anaia adibidez bateria jolea da, eta guk gainera musika eskola aurrean bizi ginen, eta nik ez nintzen, nire gurasoek ez zidaten inoiz apuntatu musika klasetara, inoiz ez. Nik txikian nintzenean, igual 9 urtekin edo, bai aukeratu nuela, erabaki nuela abestu nahi nuela, eta orduan akademia txiki batetara sartu nintzen. Baina momentu arte ez zuen ez errukitu. Formakuntzarik ez? Hori da. Eta zure anaia bai jotzen zuela bateria? Bai, nire aita bai pianoa baitare, nire ama pixkat gitarra. Baina zu zenuen inoiz eskatu? Nik ez, bai, marrazten nuen edo kirolak egiten dituen, baina ez nuen inoiz eskatu, baina bai gero erabaki nuela gustatzen zitzaidelako. Eta zenbat urterekin gutxi gora bera izan zen hori? Nik uste 9 urtekin, 9-10 urtekin gutxi gora bera, bai. Eta orduan, ahotsa lantzen hasi zinen orduan? Hori da, bai. Hortik aurrera ni bakarrik abeslaria izan nahi nintzen. Oso argi neukan gainera. Ez zitzaidan ikuste talentu berezirik, baina poliki hasi nintzen hor lantzen eta gustoko nuen zerbait zen, orduan hori nik uste empujoi hori eman zidan. Zuk uste formakuntza beharrezkoa den artista bat izateko? Nik uste baietz. Nik uste bat, ez igual gure sistemak zehazki eskatzen duena. Formakuntza formal hori edo? Hori da. Nik adibidez matematikaz ez nituen bat ere gustoko eta ez nuen pentsa oraingo egunerako erabiliko nituzkela. Baina bai gero konturatzen zara katxea adibidez eskatzeko. Bai, hori da. Edo gastuak transportearenak edo olako gauzetan. Matematikak ongi daude ez, orduan nik uste igual ez zehatz hori, hezkuntza hori, baina bai formakuntza behar dela. Batez ere geroago erabiliko dituzun arlo horrietan. Eta gero baita ere zu, bideo horrekin jarraituz egin zenuen batxilergo artistikoa, ez? Hori da, bai, arte eszeniko ikasi nuen, eta horrela hitzen, hor ezagutu ginen, baita itxaso. Eta, oso gustora, nik uste izan zela nire munduan, nire kideekin eroso sentitu nintzen igual lehenengo momentuak, ez? Nire bizitzan esan ez, hau da nik ikasi nahi dudana eta hemendik ongi noa, ez? Orduan
oso, nire bizitzarako nik uste momentu oso argi bat izan zela, ez? Bai. Eta hortiz geroztik, gero saiatu zinen formakuntza sakonago batetan sartzen edo? Bai, bueno, egin nuena izan zen Donostira joan nintzen. Bitu? Bai, nire, bi klasekidekin, eta errealizazioa, telebista eta bai zinemaldirako arlo horietan landu. Egia da nik, konturatu egin nintzela, bai telebista eta zinemaldia, ez zirela, ez nik zerbait asko gustatzen zitzaidana, baina oso zaila zen baita ere lana lortzea. Orduan, pentsatu nuen igual izan ahalko zela nire plan B, ez, deitzen dena. Horri izan, hezkuntza egin, formakuntza egin, eta gero momentu batetan nik paralelki musika landu, baina beste arloa horri izan lan bat izateko etorkizunean. Izan duzu moduan plan B edo, base moduan edo. Hori da. Eta imaginatzen dut ere, han ikasitakoa izango zela nahiko aberasgarria gero zure adibidez bideoklipak eta egiterakoan, ez? Hori da, bai, eta zuk momentuan ez duzu pentsatzen, ez? Esaten duzu, hau oso aspergarria da, edo ez du ezertarako balio, eta konturatzen zara, gaurko egunean, hori da, bai. Eta gero, nire kabuz, bai hasi nintzela, bilatzen musika kideak, jazza jotzen zutenak, eta konturatzen zara baita ere akademikoki konservatorio batetan ez bazara sartzen, ez zarela horrela formalki zuk musika jolea. Nik uste egia dela musika jolea per se oso zaila dela formakuntza hori izan gabe, baina eskatzen zituzten rekisitoak eta oso zailak ziren niretzako momentu horretan ateratzeko, ez? Orduan, ni baita ere erabaki nuen, esatea, saiatuko naiz ikasten nire kabuz, ahots zehazki irakasle batekin, eta bar, eta horrela pixkat bi gauzak banandu nituen, eta hortik jarraitu. Eta nola sortu zenuen azkenean, nola sortu zenuten daukazuen oraingo talde hori, nola gauzatu egin zen gauza guzti hori? Bale, oso kuriosa izan zen berez. Hori, nik nire kabuz saiatu nintzen proiektu hori ateratzen, musika talde bat neukan, jazz jotzen genuen, bertsioak batez ere, eta konturatu nintzen ez nuela asko gustoko, ez? Ez nuela asko disfrutatzen. Eta nire kabuz hasi nintzen errepertorio bat egiten, nire kontzertuak ematen nik bakarrik. Eta oso zaila egiten zitzaidan. Lan pila bat zen, nik bakarrik banengoen hori kasketekin, eta utzi egin nuen, ez? Utzi egin nuen, eta Maider etorri zen nirekin bizitzera Donostira. Hau guztia Donostin Donostin izan zen, bai. Errealizazio kurtso horretan, hori da, 5 urte egon nintzen guztira Donostin, eta 2. urte horretan, goi mailako formakuntza hori bukatzean, nik hasi nintzen talde honekin, ez? Azkeneko, 3. urte bat egin nuen, hor nik taldea utzita neukan eta Maider etorri zen, ez? Hor 3. urte horretan, bera filosofia ikasten ari zen, eta gitarra batzutan jotzen zuen, ez? Oso hobi moduan. Eta nik banengoen beste planteamendu batekin. Bai, askoz ere profesionalagoa edo? Claro. Eta, bera nik entzuten nuen, berarekin abesten nuen, baina ez genuen inoiz ezer pentsa, ez? Etorkizunerako edo proiektura ez zitzaigun bururatzen. Eta, bukatu genuen 4. urte horretan nik utzi nuenean, bera Iruñera bueltatu egin zen, eta bueltatzean hasi ginen bera konposatzen zituen abestiak txandaka batzutan abesten, eta gustatu egin zitzaigun, sentsazio hori, eta gero guk kontzertu mikro ireki batetan jo genuen, bera ez zen inoiz horrelako esperientzia bat izan. Eszenatoki batera igo edo. Bai, eta asko gustatu zitzaion. Beitu? Bai. Zoriona da ez batzutan, gertatzen zaie jendeari ez, artista itzalean edo ondo, baina gero eszenatoki baten gainean,
ez direla gustora sentitzen, ez? Hori da, bai. Ta sorpresa bat izan zen, biontzako, ez? Ni baitare behar nuen horrelako empujoi bat, ze ja ahaztutan neukan, eta berritasuna izan zen, ez? Oso gozoa, bai. Eta, bion artean errestasuna daukagu, erlazio askoko urteak direlako, eta komunikazio erreza daukagulako baitare, eta hortik jaio egin zen geroago ja taldea izan zena, Fly Milo izan zena, hori da. Eta zenolako estiloa edo jorratzen duzue? Estilo espezifiko bat dauka edo? Claro, bai, eske zaila da guretzako baitare, etiketa bat jartzea. Leheno mentzionatu duzunez jazza, igual hortik zijoan gauza, baina... Hombre, bakoitzaren influentziak dauzka. Nik uste hortik pixkat abesten dudala, ez? Baina, igual ezakit pop indie bat pixkat, bai, hasieran batez ere bazen oso lasaia, bakarrik gitarra eta ahotsa genukalako, gero poliki-poliki bai azonza bateri jolea sartu dugu, saxo batekin egon ginen baita ere, poliki-poliki pixkat transformatzen, ez? Bale. Eta nola moldatzen zarete, baduzu horrelako entsaio rutina bat, non astean zen bat egunetan elkartzen zareten, eta edo nola egiten duzuen, nola moldatzen zarete? Bai, oraintxe bertan bagaude tema bat grabatzen, eta gure tema nagusia, lehenengoa baitare, eta hor uarten gaude. Uartekoa, kontemporaneo... Bai, hori da. Zentro garaikidean edo... Bai, hori da. Eta hortxe gaude, badaukan ordutegia, da goizeko 10:00-tatik arratsaldeko 3:00-etara, eta, biak goizez ni lan egin eta bera ikasten duenez, arratsaldez goaz, 3:00-tatik 6:00-etara, eta gero 6:30-tatik 9:00-etara ensaiatzen dugu hor ugazten. Uarten baitare badagoen gazte zentroan edo. Partekatzen duzuen lana edo ikasketak eta gero zuen entsaioak, hori da. Atope zaudete. Atope, itxaso, bai, egun osoa. Saiatzen gara 2 aldiz astero grabatzen eta 3 aldiz ensaiatzen. Hori da, bai. Eta zer ematen dizu edo, kasu honetan zer ematen dizu musikak edo arteak, naiz eta lan handia izan eta beste lan batzuekin partekatu behar izan horretan jarraitzeko? Gauza asko, baina nik uste hor oinarrian dagoena bada errealizazio sentsazio bat, ez bakarrik zuk espresatzen zarena, niri hori asko betetzen hauena, adibidez, hori konpartitzea eta gure musika konpartitzea, edo gure ideia, eta baina batez ere gure erlazioa baitare ikustea, eta ezakit, errealizazio egoera hori, ez? Betetzen gauena, nik uste dut. Eta zergatik uste duzu dela artea edo, kasu honetan musika hain garrantzitsua gizartearentzat? Ikusi egin da, ez? Orain COVID-arekin ikuste izan zela irteera hori, ez? Gure rutinatik edo gure kaioletatik ateratzeko modu hori. Ez bakarrik entzutea, baita bestea edo dantzatzea. Nik uste oso tresna indartsua dela, ez? Gauza guzi horik askatzeko. Igual hasieratik oso normalki edo arrunta ikusten dugu txiki-txikitatik musika entzun dugulako, baina zuk berez musika bihurtu egiten da momentu baten zakit nola esan kaptatzen duena, ez? Edo harrapatzen duena, badauzka bere esanahaiak eta bere interpretazioa, ez? Eta bakoitzarentzako guk abesten ditugun abestiak izango dira esanahi desberdinekin. Claro, lotuko ditugu gauza batekin edo besteakin, ez? Gure esperientzien arabera edo. Bai, eta oso aberatsa da baita ere, ez? Izatea guzti zabaldu daitekeen esanahi ezakit orokorra. Bai, abaniko ireki hori edo. Hori da, bai. Eta COVID-aren egoera guzti honekin, zuzeneko emanaldirik eman ahal izan dituzue edo? Pues izan genuen adibidez iazko abuztuan, geltokin jo genuen, eta hori Iruñean, eta oso arraro izan zen. Ze bazeunden, publiko guztia eserita,
maskarillakin, ez? Eta zu bat zeunden jotzen, eta, bueno, suposatzen zenuen ongi zegoela, ez? Gustoko zutela, baina ez zare ezin zenuen ez zan. Feedbacka da oso arraroa. Eta zu, bueno, bukatzean bai, ez? Txalotzen zuten. Bai, hori da, baina zuk ez zare, ba, zeudet pentsatzen, bueno, ba, espero dut, ez? Ongi egotea, baina oso, bai, nik uste hor falta dela, ez? Faltan botatzen dugu baita ere komunikazio hori, publikoarekiko, igual baita ere iazko abuztuan zelako, igual orain altxatuko lirakete, baina, bueno, hor pixkat galdu egiten da. Ze zuen musika zertarako dago gauzatua, osea, jendea eserita hor berdin hartzen du edo gauzatuta dago jendea dantzatzeko eta mugimenduan disfrutatzeko? Bale, nik uste badagoela hor 50-50, no? Batez ere hori chill egoeran ez, guztiz pixkat erlasatuagoa entzuteko, nik uste batez ere pentsatuta dagoela, baina badauzkagu adibidez orain grabatzen ari garena, gure nagusia, gure lehenengo abestia, askoz, bueno, dantzatzeko eta mugitzeko da, ez? Orduan, hala ere, osea, txile egiteko pentsatua bazen ere, orain askoz, dantzagarria da, eta askoz, bai, hori da. Eta zergatik diozue dela nagusia edo oso garrantzitsua grabatzen ari zareten abestia hau? Zergatik da ezberdina gainontzekoetatik? Bale. Bueno, deitzen da Abe Rapaz. Bale. Eta, bueno, bada abesti bat hitz egiten duena askatasunari buruz. Bale. Hitz egiten duena batzutan gu konturatu gabe umeak izango balira bezala, osea, konportatzen garela helduak izango bagina bezala, eta izkutatzen ditu gure sentimenduak edo baita eguneroko egoeratan grisagoak gaude, eta bada abesti bat pixkat horrekin apurtu nahi duena, ez? Ume bezala amets egin eta ego egin, ez? Bai, zuk aldezun altuen, ez? Nik uste egiten du pixkat oba ala askatasun horri, ez? Bai, orduan gure ustez, gure filosofia edo esan ahalko genizake askatasun horretik jaiotzen dela, ez? Bueno, lehen mentzionatu duzu ez kaiolaren simbolismo hori edo eta polita izan da, ez? Nola, igual zuretzat musika den hori, ez? Kaiola horiekin apurtzea, ez? Eta egan egin ahal izatea edo jolas hori edo errebindikatu jolasektasuna amets. Bai, aurraren esentzia hori igual. Hori da. Nik uste baita ere, gu geu permititu ginelako gure erlazioan espazio seguru bat izatea, eta hortik guk ateratzea bai gure beldurrak, bai gure kezkak, ez? Eta horrelako espazio batetan gauza oso politak baita ere jaiotzen dira, ez? Abesti oso tristeak eta oso dramatikoak baita ere, baina baita oso pozez beterik daudenak, ez? Eta guztiak zuen, originalak dira, zuek idatziak edo bertsioak eta egiten dituzue baita ere? Hasieran bertsioak egiten genituen, batez ere guk entzuten genituen abestitatik, baina orain ja errepertorio oso bat daukagu gure abesti originalekin, eta gure bibentzia bai elkarrekiko eta bai bakar banakako esperientziak dira. Eta hor dago baita ere gure unikotasuna, edo diferentzia badela gure berezitasun horrekin. Eta eszenatoki gainean edo kanpoan baituzue horrela anekdota bitxirik, zerbetik geratzen dira, ez? Hainbeste ordu elkarrekin, hainbeste esperientzia elkarrekin, geratzen direla horrelako anekdota interesgarriak. Jo, asko daude egia esan. Igual, bira, esango nizuke hasieran, hasi ginenetik oso zaila egin, batez ere nola identifikatu, nola aurkeztu, eta horrelako momentuetan zirela oraindik eraikitzen, oinarriak eraikitzen,
aurkeztu ginen kontzertu batera, izen batekin, bazela, deitzen ginen Fresh Meat, deitzen ginen, eta hortik eszenatokira igo eta kontzertua bukatzean esan genuen, ez gara Fresh Meat, gu Fly Milo deitzen gara, eta oraindik hortik aurrera izen aldatu genuen, baina pasa ginen momentu askotatik eta baitere oso polita da ikustea. Prozesua, ez? Bai. Eta jendeak ikusi zigunean momentu horretan esan ez jo, izen hau zenukaten, orain beste hau, ez? Transformazio hori oso polita da baita ere, bai. Izenaren kontua garrantzitsua da? Osea, zuen ustez garrantzitsua da izen bat edo beste aukeratzea, edo? Nik uste baietz, batzutan entzuten duzu, ez? Ezakit, La chica sobresalto, ez? Edo La casa azul, ezakit izenak horrela zerbait esaten dizutena, ez? Orduan gu nahi genuen askatasun sentsazio hori berriz ere subraiatu, ez? Zimarratu, bai. Hori da. Orduan, horregatik nahi genuen fly hori jartzea, ez? Bale. Eta gero Milo zen gure esentzia, ez? Gure partea eta guk ego egitea, ez? Orduan, hortik zijoan pixkat. Eta baita ere, badaukagula, izena amaieran harridura marka bat. Beitu? Bai, eta izen guztia maiuskula, ez da? Baita ere, oihukatzen zaudela dirudi hor, Fly Milo! Horrela da, ez? Oso pentsatuta. Pixkat, bai. Jo, eske, gainera oso interesgarria da baita ere nire partea eta baita Maiderrena ere, ez? Bakoitza badaukagula gure formakuntza, bera bai ilustrazioa, baita zinema ikasi duelako, eta hortik pixkat pentsatuta dagoelako, ez? Bi buru daudela, ez? Proiektuan baita ere. Oso polita da, bai. Nola esango zenuke, zein da bakoitzaren rola edo, hasieran esan duzu daudela pixkat nahaztuta, baina nola banatzen zarete lana edo? Bai, nik uste, igual, egiten ditugun gauzak badira baten, nola esango nuke, adibidez nik askoz, más echada pa'lante edo publikoki, badaukate... Lotxagabea, hori da. Listo, jazta, esan dut, lotxagabea. Orduan, nik adibidez egingo nituzke bai deiak, edo bai korreoak, edo baita... Elkarrizketak, hori da. Horrelako momentuetan, nik lotxagabe hori bateratzen dut, ez? Baina gero igual txikiago edo intimagoak, momentu intimagoetan, bera adibidez diskurtso txikiak edo momentu klabe horrietan, horrelako momentutan ikuste baita ere oso garrantzitsua dela eta nik hori adibidez ezin dut egin. Edo konposatzeko orduan, letrak oso aberatsak edo oso bi buelta ematen baldin badituzu badauzkala beste irakurketa bat, ez? Nabaritzen da baita ere, filosofia ikasi zuen, bai, hori da, eta hor irakurmenak edo idazmena nabaritzen da baita ere, orduan hor jolasten dugu, ez, pixka bat. Interesgarria. Bai. Eta orain nola, bideoklipa duzu esku artean, eta zein da hurrengo pausua edo zer nahi duzu egin? Gaude grabaketa horren proiektuarekin, eta batez ere nik uste momentu oso polita dela pixkat lan egin dugun, badaukagun lana, proiektu digital batetan plasmatzeko, ez? Bai grabazio musika eta baita bideoklip baten moduan, edo zerbait batez ere guk daukaguna gero publikoarekiko zabaltzeko, ez? Aurkezteko. Bai kontzertuak lortzeko, baita gu geu ezagutzeko, ez ezagutzen emateko, eta nik uste momentu hori dela. Eta estudio espezifiko batera joaten zarete edo grabatzen duzu zuek etxean edo... Hasieran saiatu ginen, baina, batez ere gure kaltea da baita ere, ez dakigula teknikoki, ez, formakuntza lehen esan dugun formakuntza falta dela, ez? Orduan, ikusi genuen, konturatu ginen laguntza bar genuela,
eta hor joan ginen arte garaikideko hori da, salan, eta badaukate audiolab deitzen dena, hori da. Eta hortxe badaukate kabina majo bat, eta bagaude beste The Room Collective laguntzen ari gaituzte hori pixkate grabazioa egiteko, hori da. Eta nola ikusten duzue Nafarroako musika kasu honetan edo arte eszenikoa generaletan, nola ikusten duzue Nafarroan pilpilan daude, talde asko azaleratzen ari dira orain, eta nola ikusten duzue egoera? Jo, guk espero genuena, baina asko zobe. Nik Donostira joan nintzen adibidez horri bueltaka ematenez, ez? Iruñan hemen ez dago ezer, ez? Donostira joango naiz, kanpora, baina gero bueltatzen zara eta ezagutzen dituzu pertsonak eta batez ere hori arlo berdinetan daudenak eta oso babestutak sentitu gara, oso ongi. Bai, hori masa kritikoan adibidez, pasaden ostiralean izan zena, edo Reimirekin, edo hainbat artistekin, koinziditu dugula, eta oso tratu gozoa atsegina daukaguna, eta konturatu gara, aukerak daudela, dirudienak, baina asko gehiago. Eta, zuek igual antzerkian baita ere ikusiko duzue, arlo askotan, baina artistikoki, hori da, panorama oso jaiotzen doan ikuste. Aipatu zu masa kritikoa, zer da espezifikoki ekintza edo gauzatxo hori, zer da? Bada hilabetero, azkeneko ostiraletan egiten da, eta bada txirrindulaz ateratzen gara Iruñetik, eta egiten da rekorrido txiki bat. Eta erribindekatzeko txirrindulen presentzia hori da errepidetan. Eta, rekorrido orain ezain beste, baina bukatzean ibilbidea egiten da kontzertu txiki bat edo festa txiki bat, ez? Eta guk adibidez jo egin dugu masa kritika batetan, eta nik uste aukera ematen duela baita ere espazio bat da musikarekin eta, kasu honetan txirrindularekin elkartzea eta komunitate hori sortzea. Bai. Uste duzu ez zaila dela hasi berriak diren artistentzat leku bat aurkitzea, hemen Iruñan, Nafarroan? Nik uste ez dela zaila, baina ia da lan asko dela. Nik hasieran hasi nintzenean uste nuena, baina asko gehiago. Ez bakarrik hastea, baita jarraitzea ere. Mantentzea, ez? Bai, hori da. Guk nik uste gehien nabaritzen duguna da, hasieran COVID-a baino lehen, bazela domino fitxak bezala. Orduan zuk ateratzen zinen Iruñatik, zerbait jo, eta hurrengo 2 aste barru badauka kontzertu bat, eta horrela bazijoan gurpila bakarrik. Baina orain asko zailagoa da, ez? Zu zeu bilatu behar dituzu, lan egin behar duzu, nola saldu, nola azaldu, ez? Orduan, baita ere pixkat gehiago zabaldu behar zara, baina hori lan da, ez duena inorrek, ez duena inorrek egin. Argi daukazuela ez lan da lan, eta fokoa edo objektiboa argi izan da, ez? Hori da, bai. Jarraitu behar duzuela, eta ez dagoela trukorik edo. Ez, eta motivazioa egin. Nik adibidez lortu egin dut beste pertsona batekin. Hori da. Bai, eta bion artean ahal izan dugu atera, ez? Badago jendea bakarrik hasi dena, edo talde batekin. Orduan, poliki, bai. Eta sare sozialen kontua nola ikusten duzu zuek? Ze badirudi orain, ez, artista moduan zure burua saldu ahal izateko edo zure burua ezagutzera emateko edo beharrezkoa direla sare sozialak eta sare sozialetan aktibo egotea, ez? Bai. Nola ikusten duzu zuek? Komplikatua da. Nik uste sare sozialak alde batetik kondena bat da, dudarik gabe, ze zuk egon behar zara egunero, egunero eskatze dizu, ez? Ume txiki bat bezala, beti atentzioa behar du. Eta beste aldetik, pixkat hazi zarenean,
nik uste ja badela tresna hori pixkat finkatzeko zuk daukazuna, ez? Vale. Bai hori argitaratzeko edo esateko, beira, atzo hemen egon nintzen, iaz, bihar, ez? Baina momentu horretara iritsi baino lehen, badaukazu hori eskakizuna, ez? Beti eskatzen dizu. Orduan zerbait, desgraciadamente nik uste zerbait derrigorrezkoa da oraintxe bertan, baina baita ere, tresna hori izan daiteke zuk momentu betetan lortzeko, zuk nahi dezuna lortzeko. Alde positiba eta negatiba ikusten dituzu. Bai, ze gainera Donostin, marketinga ikasi nuen. Baita ere, joa. Bai, biak gainera egin dituen errealizazioa eta gero marketinga. Karo, 5 urte, bi gauza horiek egin dituen. Eta, karo, hor konturatu nintzen, digo, tresna oso interesgarria eta oso indartsua da, baina beste aldean lan da lan, eta egunero, eta pentsatzen, eta, hau egin behar dugu, hiru egun lehen, hau igo behar dugu, edo aste bat barru, orduan, pixkat kondena horretatik, baina gero ia da, laguntzen dizula kurrikulum hori izaten, ez? Gutxi gara bera. Interesgarria. Bai. Eta gero baita ere, gonbidatu esaten diegu pixkat bere artearekin zerikusia duen zertxoa eta ekartzea, ez? Zerture bat, gero gure platoa hornitzeko, ez? Hemen daukagu gauzaz beteta. Zuek kasuan zerbait erezia ekarri duzu, ez? Bai. Guk zuzenean ja banda osoaz ekarri dugu. Eta, abestitxo bat abestuko dizuegu, joko dizuegu, deitzen da Aberrapaz. Primera, emango dizuegu teister edo horrelako. Hori da, prueba, zuek ikusteko. Primeran. Eta hori da. Guazen ikustera. Bale, mila esker. Cuando la tempestad acecha y con ella su maldad, ya no tengo miedo de ser una presa más. No soy ningún profeta, pero sé que voy a despertar de este super sueño para volver a esta triste ciudad. Y dime, ¿qué es eso que sueñas, niña? Sueño que soy una ave rapaz, surco el cielo cortando el viento. Sueño que soy una ave rapaz. ¿Qué es eso que sueñas, niña? Sueño que soy una ave rapaz, surco el cielo cortando el viento. Sueño que soy una ave rapaz. Me sobran las dudas.
busco el cielo cortando